Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Egun sentia iritsi zen Iruñean, 1987ko ekainaren hondarregunetan. Gure lurraren etengabeko degradazioari aurre egiteko, eguzki kolektiboa jaio zen. Ez ziren gutxi arazoak, OTANen eta Europako Batasun Ekonomikoan sartzeak ekarri zituenak batez ere. Gaur, 20 urte beranduago, merkantilismoaren Europak ekonomia mundu mailakoa bihurtzeak eta itxuraz atsegina baina sakonean errukigabea den kapitalismoak, herriaren interesei erantzuten ez dieten proiektu jasangaitzak inposatzen jarraitzen dute. Emankorra izan da azken 20 urteotan eguzkik buruturiko lana, ekologiaren problematika kaleratzea eta euskal jendartean ingurumenarekiko sentsibilitatea piztea lortu da. Kutsaduraren salaketa, gure ibaien egoera edo zaborren kudeaketa bezalako gaiek jarri zituzten aurrera egiteko oinarriak eta pixkanaka, herritarrek bere egiten dituzten arazo ugariri aurre egiteko jaio ziren koordinakundeetan gorpuztuz joan dira. Borroka haietariko askotan, eguzkik zeregin garrantzitsua bete zuen, sorreran laguntzen, gure egoitzak lagatzen edo gure lanerako gaitasuna haien zerbitzura jartzen. Hogei urteko borrokak bere fruituak eman ditu oparo. Lemoizkoa bezalako garaipen handiak lortu dira, eta oihartzun txikiagoa izanagatik bere biziko garrantzia izan duten beste batzuk, gure herrietan eragin izugarria duten proiektuak geldiaraztea kasu. Jatorrizko helburuei jarraiki, Euskal Herri aske, burujabe eta ekologikoa erdiesteko orain arte egindako bidean, informazio, kontzientziatze eta mobilizazio lana borroka ideologikoaren eskutik joan da. Urte luzez, Euskal Mugimendu Ekologista izan da, Euskal Gizarteak ingurunearen gainean izan duen informazio iturri nagusia. Gaur egun, erabat aldatu da egoera. Instituzio, enpresa eta komunikabideak sartu dira ekologiaren eremuan, diskurtso ekologistaren banalizazioa bilatzen duen kanpaina erraldoi bat diseinatuz. Euskadi, un país increíble.
Krisi sozial eta ekologikoan duten erantzunkizuna aitortu beharrean, propaganda eta kultura antiekologikoa sortzen dute, naturarena baino, kapitalaren jasangarritasuna bilatzen duen marketing berdearen bitartez. Euskal Herrian, globalizazio kapitalistaren prozesuak izen-abizenak ditu. Euskal Hiria. Kontzeptu horren atzean, edozein planteamendu ekologistarekin ez ezik, bere nortasun ikurrak dituen Euskal Herriaren defentsarekin parez pare, topo egiten duen eredu bat izkutatzen da. Horientzat, ametsetako kokalekua lurraldea sakrifikatuz, beraien zerbitzura jartzen duen interkonektatutako hiria da. Garraioari edo energiaren ekoizpenari loturiko era guztietako azpiegiturak nahi dituzte bazter guztietan, hirigintza basati eta espekulatzailearen bitartez lurroro okupatzea. Hori guztia, jasan ezin dena, jasangarri gisa saldu nahi digun marketing berdearen estalkipean. Garapen jasangarriaren diskurtso hutsal eta pozoituaren aurrean, ezinbestekoa bihurtu da lan ideologikoa, borroka ekologikoaren fronte gisa. Egun, Euskal Herri zuri, berde eta gorriaren aldeko gure konpromezua inoiz baino biziago dago. Gaur, inoiz baino beharrezkoagoa da indarrak batu eta borrokan jarraitzea. Jaio eta 20 urtera, gure lurraren defentsan borrokan jarraitzeko Euskal Herriarekin duen konpromezua berresten du eguzkik. Eta ekologiaren orubetik, Euskal Herria eraikitzeko deia luzatzen diogu, kontzientzia duen herritar orori. Amesten dugun Euskal Herria gure esku dago.